agortzen denean, hitza emango genioke. Zati guztia prest, bat, biru, ja! Gogoratu, irugueta eta erdi, eta irugueta eta erdi hamar, irutako eta gareitura, jokoan dituguna. Zegoetik pasatzerakoan, irugueta gelituko dira. Hadi gitti hau. Erruetan arazo bat izan du emean jazpi zemakiarekin princesak eta Zaldia Bigueta Bukanarako Zaldi hori kontrolatzen dugun, ez gaituk ere nahi inolako istripulik izaterik, nahiko izan ditugu dagoeneko. Bueno, benetako beste bost aldiak, denak bilatuta, eta edugatik pasatzerako gogoratu, haze bueltan sartuko direla. Bueno, leia bizia, sarietarako guztua madeako, eta haze bueltan sartzen dira. Última vuelta. Lehen portuan hobiaren izantik egeria, gogoratu, eralda, Liesko txapetuna, Hugo Garbien maila honetan. Nahi metro bat tokatzen ari da, baina beste lauak ere gainean ditu, eta lasterketa bizia izan oso importantea dugu jokoan. Hemen izanakiaren bizkatartzen bezizkaidu Mireio, baina bestean puntua. Urbiltzen ari dira eta 100 metrotako estreinak gelditzen da. Dena guztuan, zian non dugun aurteko txapelduna, txalo batzu bera egitan, lasterketa bikaina eta hogeiarekin Torino. Hogeiarekin gaito nezta. Alabera ere, Santi Negerian, garaikena,